Hementxe gaude Monika rally gidaria eta bere alaba Naia kopilotoa. Nerekin kozinatzen ibiliko dira, baina inporta ez bazaizue, orain osagaien bila jungo naiz. Ados? 3, 2, 1, guaze! Ama eta alaba biak elkarrekin ibiltzen dira rally lasterketetan. Ama autoa gidatzen eta alaba ondoan kopilotu lanetan. Eta txapelketa bat baino gehiago irabazi dituzte. Beren esperientzia ikaragarriak kontatzera etorriko dira. Eguneko errezeta egiten dugun bitartean. Olagarro puskak. Ziztu bizian igaroko gara lehen kontrolgunetik. Durangoko Aiama tabernan kokatu dute epaileek. Aspaldiko ezagun batek, Mikel Lupiañezek, errezeta berezia aukeratu du guretzako. Olagarro errea, artoa eta kimu xamurrak. Bihurgune asko eta derrapatze batzuk eta gero, bigarren kontrolgunera iritsiko gara. Hondarribiko Sorburu izeneko baratzera. 20 familia inguru arduratzen dira amankomunean baratzeaz. Aritzleku honak proiektu aurkeztu eta hasten duten artoaren irinarekin talo bat prestatuko digu. Bueno, bikote, zen matarratu ez? 26 segundu. 26, nausi, no? Ondo. Bueno, osagaiak hemen dazkau, saioa hasteko prest gaude. Guazen lagunak. Kaixo lagunok, hementxe gaude Monika, Naia eta 3 urok. Azkar ibili berko gaur, Martxa lasaian ibiliko gara gaur, Lasaian, Ez gaude karreran, bale? Ez. Bueno, amalaba, berezila da, ez da? Behiok elkarrekin ibiltzea lehiatzen. Bai, ez da oso ikusi xabentzet. Ez da oizkuena, ez da? Ez. Baina, bueno, zuen markadanak hausten nahi zehazte, Oso ondo. Bueno, elkarrekin ingoitugu tako batzuk, olagarronak, eta gero, beste pare gagoza, goxatzeko hobeto, bale? Zukalden zemuz moldatzen zeate. Regulin. Regulin? Guantxe ikusiko dugu. Adi lagunak. Bueno, lagunak, eta bikote, garatuko izuen nundik noa ibiliko gehan, bale? Bueno, hemen dazkautako ja prestatuta dazkau, harto irinak inindakoak dira, eta hori izangoa, gaurko ogitarteko, takuan oinarri ja. Eta ingoitugu olagarroz bete, bale? Olagarra hau dakau hemen ja egosita, ingo deu prigitu, eta prigitu ostean arotan moztuko deu, bale? No izangoa takon jarriko deuna, baina baita jarriko deu, tipula gorria, ondo gorrituko deu, eta inda da honian, txipiroian tinta pixka jarriko dugu, beltz-beltza jartzeko, bale? Orduan, jungoa oinarrian tipula, gero jungoa olagarro pixkat, eta gero hemen, piko de gaio antzeko, da un oso mexikanua da, historia hau. Eta hemen ingo deuna da, bai tipula, tipulina, piperra, martorria eta pipermina, gordinian dana txikitan jarri, eta gero ingo ditugu lima pixka bota. Eta hoire, takon gainen jarriko dugu pixka, bale? Bixigarri jamateko, bale? Eta hoi laguntzeko beste pare bat gauza ingoitugu. Azteko men tartarrantzeko bat ingo dugu, enkurtio batzuk sartuko izkio gure tartarrai, pepinilluak, baitare alkaparrak, antxoiak, botako deure bai aguakatia laukitan inda, eta gero ingo dugu, batekin maionesa bat ingo dugu, eta bestiago ingo dugu pusketetan sartzeko barroa. Eta gero alinatuko dugu siapiakin, limoiakin, eta maionesa sartuko dugu barroan, bale? Eta gero ja amaitzeko ingoitugu txip batzuk, eta txip horiek gero ingoitugu, piperrautzakin pixkat bixigarri eman, bixigarri pixkat eman. Bueno, lanian hasiko geha, bale? Ni hasiko nahi hemen tipulak eta gorritzen, eta zuek behitu, adibidez hau iteko, lauki txikitan inbiar deu lau guztia, alde batetik enkurtiduak eta beste aldetikan aguakatia, jarriko izuet hemen boltxo bat, eta lauki txikitanin da berta sartu. Hori erraz, ez da? Horrean jo bai. Moldauko ga. Gauza errexak ingoitugu, lasai. Bueno, pixkanaka jungo beha, eta aldi berian kontatu, nola hasi zinaten historio honekin? Bueno, beti denek izan dut afizinua.
nahian edabiekin, oinatin eta ondoko errexetan itxezean autokros piratak eta hola. Bueno... Eta orduari biltzen nintzen. Baina, bueno, gero ja denporiakin, nire pelukitxe monton eben, umiak eukin eben, eta beste gauza batzutan hasi nintzen, eta gero, tontamentian, kotxo bat erosik eben, bera eta nik, erosik eben karretako kotxo bat, gehiago bat, igual, zirkuito eta tafateko asmoak, izan, hola, korritzen azteko asmoak. Ze kotxe karri zenuten, jakin nada? Citroen ZX. ZX-a, Vale, ona, baseka nire laguna txurrok ZX-a, oita peligrua, ama. Pizka txorua da, ZX-a, ez da? Bai. Bai. Eta hori, erosik eben hori tontamentian, eta hasi ginean, lehenengo aldiz, ni proba honeben, oinatin bertan iten da subidea, eta urten itzan hor, eta ja urten itzan, eta jazta. Se fastidio esaten dana, porque sartzen zatzu ja odoletan venenua esatu zaizun. Eta kitio ja hortik aurrera, beste bat, gero banandu initzan bere aitakin, eta karretako kotxean eretako hartu neben. Vale. Eta orduan zu jarraitu zenun buru belarri. Beti ZX-akin, o beste kambio... Beti, Beti. Ona. Monika ZX esatzen dozta eusegi, ez? Monika ZX, ze ona. Vale. Bikain. Eta bueno, hor zenba denboan ibili zinean, o zer rally motatan, o subidetan, ez dakit bakizu hor baduela rally sprint, o subidak, ez dakit pixkat esplikatu guri. A ber, en si dauz subidak, rallysak eta rally sprintak. Vale. Hasik izan subidatan, hasi nintzen ni bakarrik, kopiloto bari joaten nintzen. Vale. Eta gero ja, hasi nintzen probaian rally sprintak. Horria kopilotu eroan bidezu, eta horria kopiloto batzukin da ibili naiz. Eta gero rallyn bat behin izan dut. Eta gero ja nahi sartu zanean nerekin, ja, igual... Geixo sartu naiz, subidak aparte itxi dut apur bat, eta ja rallysak eta rally sprintak egiten du... Vale, jendeak jakiteko, ni pixkat ulertzen dut, baina jendeak ondo jakiteko, ze desberdintasun dagoen subida batetikan, rally batea o rally sprint batea? A ber... Geixen bat, rally eta rally sprintetan kopilotua biharra da zula. Eta subidetan ez da biharrik, piloto bakarrik faten da. Bea moldatu behar du. Hoi da, ez dauz notarik ez ezer, baina zela rally sprintak eta rallysak guziagoak izaten dian, kopiloto biharra dakotzu, azken finean, gehiago orientaiteko. Vale, eta adibidez, luzeago esaten dezuna, subidak, bueno, hitzak beak esateu, normalian jata beti gora iotzia da, eta zini iotzean gorenaz, da? Azkarren, zenba kilometroko izatea subida bat adibidez, eta geho, adibidez, rally sprint bateko desberdintasuna? A ber, subida bastante motzak esaten de, normalian ez da Pare bat? Iru, lau, 6 kilometro asko jota. Eta ja rally sprintak egoten dira tramuak, incluso 15 arte egoten dira. Vale. Eta gero rallysa ia dia tramo diferentian. Osea, rally sprint bat eta rally baten arteko diferentzia ez da asko. Bakarri da, rally sprint bat bakarri dela tramo baten 3 pasada. Vale. Eta rallyan izaten dira tramo desberdinak. Vale. Orduan gehien bat, rallytan berko zan bai kopilotua, rally sprintetan ondo etortzen da, eta subidetan ez da bihar. Eta ez da bihar, baino alda euki? Ez. Osea, bakarrik jun bihartzea. Vale. Eta zu, naia, noiz indezu saltua, noiz izan da zure lehendabiziko aldia kopiloto bezala amakin ibilizeana? Lehenengo aldiz, ara amaixon urte nintzen, 16 urte bete berri. Osea, kopiloto oinaltzara hasi 16 urtekin. Eta orduan nik ekainean 16 neben, eta... Etzen un asko itxoin orduan, ez da? Ez, eta amak esan oztan, probaiteko, guran eben, no? Eta, esperientzia barri bat moura, antxofan ginen. Eta probau geben. Eta amak, ondo sakatzeio oso txorua jutea, o lerroti jutea, o zezatezu? Bueno, nirekin dagoen nian apurat modera iken da, baina. Bai, Hasieratan bai, oina gero eta hobeto. A ver, eske, eukineben asidente bastante fuerte bat. Eta hortik aurrera, berriz martxe hartzea kosta egin. Ja, bildurra sartzeko. Ez que bilur inkonstiente bada, baina bai. Eta azkenean berriz, kotxe dana barrixa egin eben, azkenean kotxean, kanpotik iguala zan, baina diferentia da, eta azkenean, feeling hori hartzia, bixon hartian berriz, kosta egin da apur bat. Eta gero hori nahiakin hasi nintzen, da poliki gero eta gustora, eta egisa esan oso gustora. Zemat urte dazkazu zu guantxe, naia? 18. Ja, 2 urte orduan, eta guantxe, aizea nahi zu pasu eman, eta zuk volantia hartu eta kopiloto bezala ama jarri, ose? Gustauko txaten, lehenengo karneta eta biakot.
Onjokan hortan gabitzela. Osea, karnetan nizu baino bizio ibilintzan, bitu, 18 urte nitun, eta 2 egun eta karnetan egan. Boitu. Eta 3 egun eta izuna. Ai ama, hoi da triskantza. Nea mai galdetu beharki gogatzea. Bere kotxekin izan zan da gaina, ai ama. Bueno, eta ze gehiago galdetu behar nizo, mete, ja txorra izentortzen zaireta. Eta, bueno, zuk adibidez engarratu berko bazenunen karretera baten parte hartu, AX-akin ebai, oia beste kotxen bat gazu buruan, edo... Ez, lehengoa ZX-akin. ZX-a, barkatu, nia X-a esan dut, bai, barkatu. Lehengoa amakinko piloto. Bai, Bai, bueno, behak behustot nahi xo dauela. Hombre. Bai, Lehengo... Eta zuzez esan duzu, saka o frena? Frena. Depende. Depende. Kurbaino lehenu frena, eta honian kurban saka, no? Ze, edade honekin bakitzu bastante... Txoraizia. Bai, txoraizia. Ai, ama. Bueno, eta holako ralitan da, subietan. Ni uste velocidade punta ez dala ina hundia izaten, baina bueno, zenbateaino harrapatzen zue elkarrekin zuaztenan kotxe txiki hortan. Ba, suerteako neko txek ez du markadoria ez du. Ez daka markadoria? Baina azkenengo rally esprinean, bai egon zan radar bat jarri ebein, organizaziokoak, eta usteot, azkarren pasau zan kotxia, 180 eta piku kilometro. 180 piku, baina errepide txiki horietan, ez da? Bai. Ai, ama. Egia esan, bai, emateu, mantxosua zela, velozidadekoakin konparatuta, baina errepidian tamaino hartzen bazu, askoz ere azkarrago da historia, ez da? Ondo. Bueno, eta nola moldatze zeaten, igual, rally esprimadak zuen, eta nola antolatzen dezue, bueno, zuk zure libreta prestatu, ondo, ez dakik, amak pasatzizkizun bere klabiak eta zu hoxe apuntatu behar dezun, edo nola moldatze zuen hau? Ba, oin arte gehixen bat amak apuntatu izaten dau. Osa, pilotuak esaten dutzu gehixen bat, beak ze ikusten dauen karreteran, eta zuk apuntatu enbiozu liburutxuan. Baina, oin arte hasieretan amak eta hola apuntatu izan dau. Baina hain gutxi egon gara bisako pilotuan kontzentrazio moko bateno. Kursio bat. Hori da, Bale, kursio ikastoren baten. batian edo, bale. Bai, eta hor bertan irakutzi oskio gehixau, zela hartu notak eta ekonometruak eta trukiluak eta holakoak. Bale, eta adibidez, lehenokotikan oainea, kursillo mandagero, ze aldatu bezu, zer da, etzen utena hain ondo iten, o etzen utena era berri onta iten? Bereziki, nik pasaikera notak hartzera. Hori izan bida hola kamisa hondi. Zatan amatxok itezun. Bai. Bai, hasiera bai. Vale. Eta orduan, baina egia esan, zuk zehozen nahi bat zuentzun, zuretzako izan behar du, eta zuk ulertu behar dezu aurrenengoan zer datorren, ez da? Hori da. Eta adibidez, nola itezu hemen txuse hontzan da, bat, bi, hiru, batetik zeira ustez esate zitula, zuke bai hola iten dezu moldatu? Beste batzuk igual bederatzi arte, egiten dugu zeira arte egiten dugu. Zeira arte egiten dezu. Vale. Azkenean da, kurbian gradua zinuan arabera. Bai, 6 plus, 6 minus, 6 ez dakizio, ez dakit nola itezuen. Bai, bueno, guk plus, guk mas esaten du. Mas, baina da, gure mas referentzia da, jakiteko ja, kurbatik urten bezula azelera egin. Vale. Que es una curva que ya, segun sartu ya... Sakatzen eta 6 minus, o 5 minus balin bada, o bueno, guk ez egiten minus, guk mas bakarrik egiten du. Vale. Eta ez bazaten mas, lasaiago atea bihar da kurbatikan, edo... Normalmente, sartu bizara kurban, pitin bat gaza emun barik, eta ja, situ auto zauzenean, orduan emun. Sin embargo, mas esaten bazatzu, badakitzu kurba hona dala, eta sartu zekela emuten. Eta sakatu. Vale, oso garrantzitsua izatea hori, ez da kurba baino lehenu frenatu, eta kurban sartu, eta hor sakatzen beti gehiago usteu kotxek, ez da? Hori da. Oso importantea, hori, hombre, beti inbiozu apura frenadia, ez da? Gero eta geixo apura, azkenean denporako durteten dira. Baina, bueno, bai. Kurba aurretik frenau, eta gero ya, en el punto estrategiko esaten dana, ya zapaldu. Ja, egurrian atea. Eta segun kurbia bea, berdan, luziaua, o... Hori da, batzutan... Korbesan ikenda larga, o... O se cierra, Vale, eta igual hemen esku freno, o trompea, o sea, dolako beste trekima beste batola, hori segun nola teatzean, ez da? Hori segun, hori ez da apunteien. Hori instintibo. Gio eta gutxio derrapatzen bau, gio eta askarro, ez da? Hor batzutan ematu, bueno, ikusten gauden antzako askoz dotoreo da, ez da trabeskar sartzean, baina gio denboa galdu itea hor, ez da? Ez que hori en si beste modalidade bada. Baita. Drift, esatezako. Guria da, a ver, grift, zirkuito baten, oten dira, grift, ero drift. Drift da, atrabeska ebitia, eta grip da velozidadia. Grip, osea, grip elduta behar dala, no? Bai. Vale. Ondo, bueno, haigea, ez da? Tartarrantzako, hoi prest, arrautzare egosita dakau.
tipulare martxan, eta bitartean jungo gea, ai ama tabernara. Eta ikusiko zu eze gauza goxua prestatu duen, olagarroak ine bai. Haupa, Joseba, hemen Mikel Lupiainez Durangotik. Egon gara gora naposten, eta gaurko honetan, ai ama tabernara ekarri zaitut, hemen Durangon. Guazen. Noiz sartu gendu nahi ama, duela 3 bat urte edo sartu ginen ona. Berezitasun bat izendatu beharko banu, izango litzateke erresilientzia. Zergaitik esaten dudan hau? Hasieratik burrukatu behar izan dugulako egoera desberdinei, eta beti gogotsu, beti taldearen laguntzarekin, horrekin diogu aldaketa guztiei. Orain arteko eskaintza aldatzera abiatu gara, orain dela hilabete bat, eta zertan datza, 15 elaborazioko karta bada, eta gaur egun gaude dastaketa menu batekin. Tira, iritsi da gaurko elaborazioa prestatzeko momentua, eta bagoaz, olagarro errea, arto krema eta kimu samurrak prestatzera. Zer behar dugu? Protagonista izango dugun olagarroa, bestalde, krema osatzeko behar izango dugun esne gaina, porrua, arto gozoa eta gurina. Gero behar izango dugu kimtxirekin egindako saltza bat olagarroa lakatzeko, eta azkenik loretxoak eta kimuak eta arto kantxa. Krema egiteko jarraitu beharreko pausuak dira gurina urtu, jarraian porrua botako dugu bigundu arte, berehala arto gozoa eta azkenik esne gaina. Dana zu basu baten sukaldatuko dugu. Errezeta hau atara dugu Kalamatako lagunekin, nola geneukan guk erronka berri honi aurre egiteko ideia bat, eta beraiekin kontatu nahi izan dugu etapa berri honetan ibilbide lagunak izateko. Hau badago ja birrintzeko prest, bagoaz. Eta hor utziko dugu olagarroekin hasiko garelako. Orain olagarroa lakatuko dugu, etxean egin dugun saltza batekin, pikante toketxo bat duena, eta egingo duguna da olagarroa lakatu eta zutara bota. Sortu dugu 15 elaborazioko karta bat, baino gaur egun lanean gabiltza dastaketa menu batekin. Dastaketa menu hori 5 pausutakoa da, eta olagarroaren platera bertan dago. Badugu dena prest, orain hasiko gara plateraren muntaketa lanetan. Eta azkeneko ikutua joango da loreekin, imuekin eta baita ere arto kantxarekin. Joseba, badago hau prest, badakizu non izango gaituzun, Durangon, ai ama tabernan, zure zain. Eskerrik asko, agur! Oidek hitza jarri osuna, ai ama indezuen platera, itxura, Ona, oire jango genuen, Jope, aberroiainako bateatzen zaigun, Saiatuko gea, ez da? Ni uste bai ez, gaina konbidatu pare gabe askat, osea, que txukunateako zaigu. Bueno, egongo gea eta 1000 esker. Bueno, hemen txe, tipula izaigu lanian, hemen arrautzari egosten izaigu beste pare bat minutu txiko deu. Hoi oso ondo txikitu ezu, Gero arrautza egozila bota behar diau, behitu antxoak ebai bota behar dizkio bertara, baina jungo geare bai iten piko gaioi izan deuna, bale? Behitu, baita ere behar deuna dana txikitu. Oruan, tipula, ni ustez, erdila moztu, kanpoko azal potoluenak endu, eta erdiakin nahiko, bale? Lauki txikitan ningo dugu. Eta piperro neire bai, piperra zutzako, ipurdi aldiak endu, eta lauki txikitan da berta gota, bale? Alde zuen txikiena, bale? Gero horrela xelako duta gordinikan. Bueno, hoi zuen kontu, eta ni jungo naiz hemen tipula itinta botatzen, eta gainuntzeko gauzake bai txikitzen. Bueno, eta iten dituzuen modalitatetik, zein da gustokoena dakazuena, o gehien gustatzen zaizuena? Guain esan subida hori bakarrekan nintzen. Guain bikoteka beti, ez da? Bai. Duda barik, eta ralixak ze oso intensua dira. Azkenean azten zara goizian goiz, igual goiziko 8etan azten zara ralixa, eta ratzaldeko 6 arte o ilundu arte ez toz bukaketan. Da, intensua, egun da, kotxe barruan, da oso polita. Osa, que nahi oso intensu, osa, nahi zuen rali esprina o rali ja? Ralixa. Rali ja, Bai. Ez que rali esprina hasi eta ja bukatu iken da. Bai, osa, motxak dizaizu, hainbeste prestaketa, hainbeste moitu, eta hainbeste, eta gero pixako guakin ino sakatzeko. Vale. Eta rali horiek adibidez, zenbat irauteu ez? Goizan hasita gau arte, o batzu badoi biegunekuak, edo
Nola izaten dira? Oin COVID-atik eta bi egunekoak ez dira, osea, india nada egun batera pasau igual, eta egun osua. Vale. Deskanto Eta zenba kilometroin izaten dira igual olako egun batian? Jo, totalian, Bastante. entre tramo kronometrauak eta gero enlaziak, igual 200 piku kilometro isa 300 kilometro. Bai. Eta horra adibidez, kubiertak eta aldatu inberri izate aldia, danak ondo aguantatzen normalian. Bueno, a ver, hori ebe diru asuntu izaten da. Baita. Azkenean, patrozina... Aldatuta hobe, baina ez bada horre inber, ez da? Horre inber. Eta noiz beti iritsi altzatezea ja en gurpilak, zean burnilak biztan da hola. Ez, Zorionez. hainbesteraino ez. Vale. Eta bueno, balda horietako rally horietatik baten bat igual kutxunena gana, edo igual esatezue, ez dakit, nuaino jun izan zeaten rally bat itea. Hemen bertan, nik amagin gehixenak hemen bertan, baina ama fanda dau, urrin hau. Bueno, Kantabriaraino fanitzan behin unelak, bai, justo pandemia horretik. Eta igual hemen dauden rallitatik, ez dakit bat igual, esatezue, bauda kutxuna, o hemen beti gehiago prestatze gehaontako guretzako bereziena dalako, edo... Dana dako izoze, eske Gernika adibidez oso polita da. Bai, jabi aldi zein jugo batera. Baina gero igual, gabirik be ez da ditu. Dakon jentia faten dala ikustera eta afizio asko goten da gabirin. Hori bai polita. Ara maizo, bai, bisok hasi ginen. Ja, hori da bereziare bai aurra zizinatelako. Hori betiko geratuko da, baina hori reali esprimo. Bai, eta hori notatutea, segun noa jutezean, ze afizio mota dan leku hortzik dan, ez da? Bai. Bueno, gero mehateure bai, bueno, afizio haue, bueno, txuse kontatu zuen bezala, guen dela 20 urte, 15 urte, zenba jende biltzen zan, paella guztitan jendia, egun pasa, ez da? Ematen turra zehola, turra ikustea bezala. Bai. Eta guain hori, pixkatz, ez da guain beste jende igual, no? Hain beste afizio. Galtzen doia urti. Bueno, galtzen doia asko. Bai, Bueno, ni orduan, txusek esaten duen gara aretan nik unetatan egoten izan karrerak ikusten. Eta zan, vamos... Kriston festa. Bai, eta gente asko. Oin, a ber, gisa da, seguridade asuntu bati bai, kontrol geixo dauela, eta ez dauela izten jentia jarten segun ze lekutan, ez? Bai, lehenoko izan hilote zinean, leku harrapatzea, ez da? Eta ematezun ja subida hasi zala, ja. Eta hori tema hori aldatu, eta aparte nik uste... Zorionez, bai, gauza batzu batikan. Eta afizioa nik ez dakit zer da bilen pasaia, baina bai da gisa Euskal Herrian igartzen dula azkenengo urtietan galdu dala asko. Asko. Bai, pasada. Bai, de hecho, fanzan urtian... Fanzan urtian bastante gonzan justo COVID eta... Bai, baina... Zela, kenduzan konfinamentu eta ez dutzen gauza asko ikiteko, bastante gente gehiago. Jendia animatu zan orduan. Baina onja berriz. Eta ez da gehiago, da jenteak ikusten dauelako karrera ia via streaming ero YouTubeen, da azkenean, karo, igual ditxarra baldin badau, eta igual ez dutzu hola gogolarrei emuten hotza pasaitera baterak uneta eskinara. Gu afizioa dakunok, bai egon izan gara, baina ez dakit, join gaztiak beste erabatekoa dira. Karo. Eta... Bai, lehenoarek esatezun bezala, esatez zizuen kolaboratzeko paella baten, ez dakitzen, da edozein gazte zeon prest bajuteko area laguntzea, eta gaur egun kostatutea la jendia lortzen, ez da? Bai. Arazo bada hortan, bai, eta organizazioan, azkenean, ez bakarrik hortan, piloto asuntuan, bai, aurrek urtean, kalendaixuan 2 karrera suspendu izan zian, azkenengo hastian, por falta de inscritos. Baina asko baita doia zuenek Kantabria alderata. Bai, ez dakizatik, modan jarri da, Kantabria fatia. Eta igual, zehango sigurtasun neurriak ez dira inbestekoak eta jendia nahi garea guno, ze gertatzea ba? Si ez dakit, eta da gauza, federazioa euslanteien da zidana, ez dakigu zer da bilen pasaien. Bueno, baina de tierra baita fatnia lako asko, ez? Bueno, baita. Ja, igual guain modalidade askore bai, no? Bai, batzu bugilan, bestiak kuatzian, bestiak errepidian, bestiak eskarrian, bai. Igual gauza asko, bai, hori gertatzeare bai, bueno, surfian ez da gertatzen, porque surfian geota gente gehiago dago, baina adibidez, bai, eskubalo jan, da ez dakit, azkenien hainbeste kirola daude gaur egun, iteko, batzuk sufriten nahi diala, ez da? Bai, nik uste igual hori izango dela, oina aukera asko dauela Danian. Bai, eta lehen osean, o pelota, o ralita, o futbolea. Eta tira aurrera. Eta guain gauza mordoa da gila esan. Bueno, zorionez, bai, gauza nahi duna iteko, baina batzuk sufritzen. Bai. Bueno, ze musu azte hor, oso ondo, txiki eta garbi aizeate, oso ondo. Benetan. Vale, horrin bihar deuna da, gero, pipermina pixka botare bai bertara. Vale. Pixkatxo bat, hola, puntxaba moztu eta txiki da berta bota, bale? Eta martorriare bai, pelexia bezala pikatu dugu txiki. Eta nik hemen indiotena da, horrea botako dugu hemen tomatia, eta indiotena salak endu eta pepitak endu garbi jartzeko, bale?
Bueno, eta arrakastak, badakit arrakasta batzuk eukitu zuela, 2022 eta 2021, eta aurreko gehiore eukiko zen dituzten, ezta? Kontatu pixkat, zein izan da nola... Ni hasi nahi Ezin negarrik, mesedez. Hasi nahi ja. Hasi zea. Tipulia. Tipulan historiakin. Horratik enean gurani. Bueno, Trabajo sucio. Hoi bukatu ezuk kendu tipula guandik bestela neharrara ziko jo, eta hasi zu antxuak inguain. Antxuak honea bota, bale? Bale, oso ondo. Vale, hori hemen organikoa botako dugu, bale? Hau nik gordekoet, beste zerbaiteako. Bai, 2008 bateko temporadia bastante ona izan da. Korriu Rally Espainiako temporada osua, eta lortu du egia gure klaseko lehenguak. Bai. Segona, ez da? Bai, eta gero nahiak... Oida, kopilototan 3. gehatu naiz. Generalian 3. Oida. Generalian, osea, danean. Eta zuen kategorian? Gure kategorian, hori, 3. Osa, eske kopilotuna generala da. Ez da hori. Vale. Kopilotuana bakarri da... Generala. Eta gero dau por clases, porque azkenean kotxe bakoitzak karakteristika desberdina dako, eta segun potentzia eta hori dauz zailkatuta klase desberdinetan. Eta klase horren arabera, ba... Vale, baina nola izatea kopilotuan sarila, nola zailkatzen duen kopilotua, osea, segun emaitza? Segun eta pilotuakin zen zu gondo esan behar diozu, eta beha bastarran kontra jo bada, zu sekuido. Izaleke kopilotua kulpio edo, bai. Baitare. Baina, bai, azkenean, hombre, ez da samurra, baina balora egin dauek puntua ezinio batzuk hartzen dozu. Zu karrera bukaketan dozunean, pilotuak hartzen dauen puntua ezinio, eta gero kopilotua be puntua ezinio hori hartzen dago. Eta aurten nahiak, korriu dau, azkenengo bi rally esprinak ere mutiakin. Eta orduan, horrekin puntua dau geixau, Zuriakin baino. Neriakin baino, orduan beak... Eskontaudan. Eta orduan lortu hau kopilototan 3. gehaketin. Vale, ze ona. Bueno, eta urtengo denbora aldiako, nola zaudete prestatuta? Karrerakin hasiko zeate, zein izango urteko aurrenengoa? Gabiri da, Gustau Gabiri. Ez dakit jalku, baina Gustau bai. Eta gaina kotxiak gauzatxo gakoina barrixak. Bai, dauen boxez esaten dana. Bai, zer daka guain guan ba? Bueno, ez. Hor beti zeukeko kotxiak bai, ez da? Mejora batzuk iten. Mejora batzuk? Bai. Ez hartu jozue, turroen bat ozein dezu, konta honei dana, Truko eta sekreto danak ez tia kontau dira. Hoi da, bestela. Eta noiz hasikoa, noiz izango da lehendabiziko lehiaketa, eta zenbat daude adibidez? Gabiri usteot izan dela, martxoko lehengo astebukeran usteot dala. Bai. Principios, dauz programa uta usteot, 4 rally, lehengo izango dala leharti baikua usteot. Por ejemplo, Gernikako rallixa dala izan dala oso mitikua eta doiala ez dakizen bat urte, igual, ez dakizen bat urte dian, baina asko, urtero jarra izan iken, eta aurten ez dago esartu kalendaixo barruan. Eta pena bat izango zan da, ez badau egiten da jente faltiatik. Ze pena. Bai, se gaina jente asko joaten. Hemen garrantzitsuen, hemen izaten dira subida urraki, eta hori bai, oso mitikoa da, no? Bai, subida Jaizkibel. Jaizkibeleko subida, hor beti hartu izan dezu partere bai? Bueno, Jaizkibelen apurtu nahen kotxia. Benetan? Benetan. Ai, ama. Eta ze gertatu zan hor, nola izan zan iztrepua? A ber, historia luzia da, ni lehengo aldiz fanetzanian Jaizkibelera, lehengo aldiz korritxera. Bai? Guadan esaten xakon dauleko bat, justo daula merendero bat, horre eskerregaldian, da gero daulako rekta luze bat, eta kuro bat ola berutza egiten dauena. Eta bueno, hor urten itzan, eskuma kaldera. Eta bueno, sin más, kotxe isa ezer, eta gero, enitzan faten Jaizkibelera ja geixau. Eta nire mutilak eta lagunak etzaten ozten, fan inbiako zara. Venga, que habrá que quitar la espinita. Que habrá que quitar la espinita. Que habrá que quitar la espinita que me clave un puñal. Joder. Porque leku igualian. Leku igualian. Kurba igualian. Baina, oinguan urten izan eskerrek aldera. Ya está. Bost vuelta de campana, accidente espectaculares. Eta oso ikan gehatu zinean, arazon bat eukizen duen zu? Nik ez, nezaiez bat fisurauta. Baina jazta. Hoi gutxi da intzunagatik kotxiak, ez da? Kotxia siniestro total. Siniestro total, Bai. Ope. Ai, ama, eta holakotan esaten desuna, ja bildurro izarte zaizu eta 3. aldiz jungo altzea kurba batik pasatzea. Fan izan. Jontzinean? Ai, ama. Poliki sartuta. Esateana, Bai, esanen, eski esto ura sensazen horrekin geratu, eta esto ura karrerak iztia accidente bat eukidotelako. Baina nirekin gero hasi zinen. Bai. Ja, porque bi motatako pilotuak daude, hartu duenak eta hartuko buenak, ez da? Hori, bai, hori. Orduan garbi uki berda hartzia da hola, ez da? Bai, hori beti esaten da.
Bai. Eta, bueno, ni hartutakoa naiz orduan, hori pentsau biak. Ez da zula hartuko. Bueno, kontu zibili, Por si acaso bai. Bueno, bagoaz hemen, Beitu, nila, nahiko indazion tipula eta bota jo tinta beltza, kolore hartzeko, gero olagarrua prejituko deu, eta bitartean gure gaurko takuan irinan bila noa jungo gea, Hondarri biraino. Eta Hondarri bin, Sorburu, baratza daude, eta erakutziko dugu, behaien proiektua, eta irina nola sortzen duen. Guazen bertara. Kaixo Joseba, aritz naiz, Hondarribian gaude, eta hemen erakutsiko dizuegu Sorburu baratza. Sorburu baratza elkartea, gera elkarte kooperatibo bat, agroekologia bultzatzeko. Eta nola bultzatzen dugu agroekologia? Agroekologia eginez. Hemen gaude 5.000 metro karratu inguruko lursail batean, Hondarribiako udaletxeak utzita, eta 20 familia inguruko talde baten artean, kudeatzen dugu 5.000 metro karratuko baratza hau, baratza bakar bat izango balitz bezala. Zigilo ekologikoa dugu, eta urtean zehar ekoizten ditugu 20 barazki inguru, badugu ere 300 metro karratu inguruko negutegia, eta horrela, larunbatero, bazkide bakoitzak jasotzen du saski bat. Orain, garai hontan tokatzen zaiguna da, azelga, eskarola, baratxuria, lombarda aza hartuko dugu ere, eta tipulin batzuk. Orduan, hartu ditugu ja azelgak, eta orain, saskia osatzeko hartuko ditugu letxuga, lombarda, porrua eta baratxuria. Gure elkartearen beste berezitasun bat da, denak kaletarrak gerala, ez gera nekazal mundukoak, edo baserri mundukoak, baino denen artean, batzuk badugu eskarmentua baratza munduan, besteak gutxiago, baina denen artean ikasten goaz, eta hobetzen. Begira, lombarda honek ze kolore polita duen, adibidez. Bazkide bakoitzak hilerako kuota bat ordaintzen du, eta kuota horrekin langile baten soldata ordaintzen dugu. Horrela, baratzeko lana banatzen da langilearen eta baratzeko kideen artean. Eta orain, saskia bukatzeko, baratxuriak hartuko ditugu, eta ondoren pasako gara artoaren mundura. Sorburu baratzaren beste berezitasun bat da, lanerako elkartzen garenean, maiketako ederrak egiten ditugula. Eta gaur, tokatu zaigu, arto taloak egitea. Baina bereziak dira, zeren talo hauek guk egindako artoarekin egingo ditugu. Maiatzean jarri genuen hemen baratzan, handitzen egondu da, iraila bukaeran jaso genuen, eta eduki dugu lehortzen negutegi barruan. Gero guk aletu dugu, irin bihurtu dugu, baetu, eta azkenean emaitza bezala irina daukagu, orain talok egiteko prest. Nola, erabili ditugun hemen inguruko aintzinako barietateak, nahiko arto kuriosoak atera zaizkigu, adibidez hau beltza irina gris egiten duena, gorria irina horia egiten duena, eta arto horia irina ere horia egiten duena. Zaporaren aldetik ez diogu hola parteko diferentziarik topatu, kolorea makarrik. Eta noski, saskibarruan horrelako irin zakituak ere sartzen ditugu. Arto irina prest dugu, txorizoa prest dugu, sua prest dugu, hemen taloaren masa prestatuko dugu irinarekin, arto beltzarekin egindako irin grisa erabiliz egingo dugu gaurko taloa. Eta ondoren, zurtara. Bueno, espero dut gustatu izana, hemen dugu gaurko saskia eta taloa, eta Sorburu baratzatik deialdi bat egiten dizuegu Txingudu inguruko jendeari, gurekin kontaktua jarri, ze proiektua hunditu nahi dugu. Mila esker, gero arte! Ondo argituta aritz, egia esan ze proiektu txukunak azuen, ze lanearra, eta esan deken bezala, nahi dunak, kasoin, eta elkartu zuen gana. Oso ona, ze gauza txukuna, holako gauzak eukitzia herrian, da danantzako, eta danon artian. Bai. Mil esker, zuen proiektu erakustagatikan. Bueno, gurean jarraituko dugu. Hemen txe, tipula ikusi zuen, etzaiterre, Tinta botaio, txipiro jana, tinta botaio, bale? Ja, zu batian jarriko deu, eta hemen txela geldituko da, geroko. Nikin biharretena da, olarrua prejitu, eta hemen, oso ondo, betu, nahi langile, kopilotua beti lanien enberdu, ez da? Beti argi. Oso ondo, bale. Hori eta bilduri gabe bota, betu, martorrian ikusten zaitola desente ukitzia, botaio zu hau dana, eta hori dijoa honea ez bana iznazten. Bale, eta gero, arrautza bota biharrezu bestea, bale? Zu Monika maionezain biharrezu, bale? Bota ezazu arrautza bat, limoitxo rotada bat, eta gero, gatza eta olioa, bale?
Kantidadiak duden badalkazu, esango izut. Bai. Vale. Venga, sugarrautza bota. Oso ondo. Karri hori nio botako eta sala. Guain, limoian erdila moztu eta bota. Vale. Bildurri gabe. Oso ondo. Zikiston kailua da kasu. Limoia izuku bateatzen. Ze mojito kiteko igual. Vale. Bueno, eta mojito eta esan deula moldatzen zatela. Atea bihartzate azte buru ontan adiz. Karrera batean. Eta nola prestatzen dezu dana? Autua puntuan jarri, mekanikokin, baskak prestatu, erropak. Nahiko tinglaua izango, ez da? Lagunak. Lagunak. Lagunak bihar. Lagunak bihar hori beti. Imprescindible, lagun barik ez da. Odiru asko? Hori. Odiru asko, eta asistentzia fan eta zu busua jantzita korriu, ero ez dela lagun asko eta gogo asko. Vale. Claro, dana hartzen da, aurreko aztian, ja zibizara kotxea rebizaiten, beti karrerako puntuan ipintzen, gero furgonetia kargau biozu, repuestuak, erruerak, ez zer, karrera egunean, bueno, erosketakin biozu, karrera egunean, zeo zagateko ez du oso ondo jaten, ebisa ez. Dana da... Prepatuta ematen zu, ez da? Ez da denbora askore kosina gazte gota. Eruan izan du, eta gutane jo, eta paella bat eta izan du, baina oso gutxitza. Normalian jaten da, embutidua, tortilla patatan bat asko jota eta... Baina, bueno, plan... Ondo janda, azte gunean nion behar da, ez da? Forte izango bertara. Gaina, normalian nerbixuekin ez du asko jaten. Nik bai. Naia bai, naia alrebez. Naia nerbixuekin janda jane. Bai, Lehenengo pasadia egin arte, ero bigarren egin arte, hortxe. Vale. Hemen txe, ingo deuna da. Hemen jarriko jozuna da nahiare bai? Reura pixkat, honekin botako diozu, bale? Eta hoi olio pixka bota eta gatza pixkat, hoixe ja prestakau. Hemen gatza lehenengo hori zuen. Eta hori bain, bota aldezu gatza. Ez. Bale, limoia bai. Bota gatza, hola, desente berri zateu. Eta adibidez, zirkuituek ikusi nahi bazu eta puntiak hartutare bai, astegunetan lehenu jute zeate, egun hortan bertan goizian, o nola moldatzen zeate? Aste bat lehena izaten da. Aurreko astebukaran esaten da. Aurreko astebukaran. Jarrik egoten dira egunak. Osea, junbiarte egun berezitan, osea, eda konkretotan. Bai, zintzara fan seguruzunean azkenean. Kao, normalian ibiltzen gara, serri pista batzutatik, eta hola, eta orduan, ez ibileko denpora askuan jentia entrenaiten, konzentraiten dozku edan hori, egun pare baten, ero egun baten. Eta egun hortan lasai, junbiara, zintzara lasai jun, normal, ez da? Osea, gure entrenamentua bakarri dian, fan, notak apunta, ze kurba, ze referentzia, eta ja, osea, ezin jozu... Osea, velocidade limitiak eta mantendu. Respeto. Bueno, hemen behitu nigatza bota goio pixkat. Eta lima hori erditin mozu eta xukua bota jozu. Bai, eman goio bixi poxata. Hemen olixua zen bat. Bale, hori olixua bota pixka gehiago. Gehiago. Bale, nahiko. Guain sartu derdezula, birringailua behian sartu. Eta itxi. Eta behian euki, bale? Garrantzitsua. Behiak hartzia pixkanaka. Geldikan behian, Monika? Bai. Eta entrenamendua, nola esaten dira, horre entrenatzen dezue kotxian, eo karreran entrenatzea azkenean, horrez dago, gaur egun zaila da, subida bat entrenatzea, ez da? Que ba, ez que, o zirkuito batera fatezara, ero bestela... Pero ya está, es que sin ya. Eta adibide, zirkuito eta noa jute zeatea, Miranda o... Bai, ya. Lo que pasa que Miranda da zirkuito bat bastante eskaxa. Vale. Da zirkuito bat, geixen bat ibiltzen dagoena gentia, Bai, trabezka ibiltzeko, eta oso kotxe zarrakin, da bastante estrokeuta dago. Gero dau Los Arcoseko zirkuitua, baina hori ja, eske kao, gure kotxiak... Ja profesional egila igual, no? Eta gure kotxiak, osea, velocidade punta altua ez dako, eta gure kajak izaten dian relazio motza dako, eta orduan olako zirkuitotan sufriu egiten daude. Claro. Bai, eta erreitezu motorra, eta ez zaizu komeni motorrai erreta iristia, ez da? Hori da. Vale. Eta orduan, zer da, pixat, esperientzia? Gaztetako cross berezio egite zenitunak eta hortik dago esperientzia, ez da? A ber, nik uste dut, da dana moura, ez? Afizinua eta gero, habilidadia, ero ez dakit. Bai, don pixkatu egi behar da, ez da? O dakotzu, ero ez dakotzu. A ber, nik ez da kriston dona hori bez dakot, Ez, baina senti biken dozu, ez? Kotxea mobilen da nian. Hori da, azkenean da, sentimentua da, zu kotxiekin, ez dakit, igarri misatzu, kotxea mobilen da bilela, mundu danak ez da. Bai, airian da honia nola kontrabolantea, eta hori instintuoki atea bertzaizu ia, ez da? Hori da. Eta bai, egisa da, karreratik karrerara, azkenean kilometro pila bat egin dozula, eta hor ikasten zoia zela, eta zure kotxiakin
beste... Baina igual pixkat danak balio du, ezta? Egun baten karretan ibiltzea jutia, egun baten bugilan ibiltzea, ez dakizea, azkenian sensazioiek sentitzia, ezta? Incluso PlayStationa jolastia, esaten dabe, bai. Vale, hori gaurko ondo ingoe, gaurko hastiak, ezta? Hori seguro. Vale, a ber, jun bihar geha, beitu, hemen baietatxua pasa, emango esundik, hemen dakatela, eta zuen lagunduko jazu, txipak iten, vale? Chips. Txipak goitugu oso erraz, beitu, Ingo zuna da. Hartu zurigailua, patata zuritu, eta zuritu ostean uretatik pasako dut, eta ja txipak horrekin ingoitugu, bale? Bale. Hemen dakatau, beitu, olio berdina erabiliko igual, olagarru aurrena ingoet, eta gero berdina ingo dugu. Hau ingo dugu prejitu, bakizue, honek ur pixka dakala, eta batutan saltoka hastea, eta kontu zibili behar da, baino, berezia izatea, olarrua prejiuta, oso goxua gelditzea. Nik hemen badakat lanian bat, olarru iketzuna jaten behin eman genion prejituta, eta ordutik aurrera olarru gogu. Eta ordundik, olagarruan amorratua da, ze hola jartzen zaio asal kurruskari bat, eta barrutik xamurra gelditzea. Bueno, oso ondo, bale, guain, hau ese bota beta, ni gura pasako zuten mendikan, eta chipsak iteko, nahi abeitu hemen, guain, hartuko zu horrela, eta hola moztuko zu, zuritzen ibiliko bazina bezala, eta hauek izango ja chipak iteko, gero. Hola ja, jotze izunien alde batik da bestea, ja aldatu, bale? Eta aldatzen jo. Bai, hori zer. Hori nola? Ez dakipa, hor apur bat mugi. Ondo da, a ver, eman jozu berrireo. Oso ondo, ni uste bikain atea zaizula. A ver, bale, hau kenduko edo mendikan. Bale, nahiko. Ingo deuna da aguatera, hau hemen utzi. Iepala. Eta hau, nola honean jun behar duen. Ja, pixka torrea botako joan sobrak. Eta, bota bertara, emango izu goiara bat. Hemen dako bat. Bale, betu hori hartu eta nastu. Nastu honekin, eta boiota jozu goiara bat ziapiana bai, bale? Iepa, honekin kontuz izan dizutena, urasko daga eta saltoka ibiltzea. Bueno, eta rally munduan, ikusten izunean beti oso gizonezkoen mundua izan da, ez da? Eta emakume gehiago dabe bertan, ez da? Bai. Eta normalagoa da, no jendia ze zateu, no ze ikuspegi dakazue. A ber, oina emakume oso nartuta dau kirol lanetan ikusten dut, eta automobilismoan be bai. Eta gaineran ikusten dut automobilismoa dela bereziki kirol bat, ez dauena diferentziariko, ez zan egon biako diferentziarik gizonezko ero emakumezko baten artean. Osea, azkenean makina bat maneja ikia da, eta horra azkenean fizikoak ez dako zer ikusirik. Baina, bueno, beti zorratuko jo baten batea, beto, bikotea unera aurretik gelditu eta nia beste dozei baino. Bai, horri asko daue olakoa, A ber, bai, eta pikezio hori egoten da, baina pikezio zanuek eta egoten dia gure artean. Eta egotia ona da gaina, ez da? Pixka grina gehiago sartzeko eta txintxatzeko pixka jendia, eta txintxatzeko jendia. Saltza apur bat. Bueno, hemen nahi geha gure historia amaitzen, txirriki txarraka, beitu hemen dakau piko gaio prestatuta, tartarra hor datxe dakau prest, eta hemen txebitu, ja, ziko geha, nada, beitu, olio berdinean, txiz batzuk prestatzen jungo geha. Bueno, eta zuek, kotxe karrera gustatzen zaizkizuen, ni pentsatet kotxe karrerak eta motorra gustatzen zaizkizuena, ja, motorra dakan dana gustatzen zaiola, ez da? Motuak eta abioiak, eta kamioiak, eta traktoriak bai jaia, ez da? Bueno, bai, baina ez pentsau mundu dana besta holako, ez? Por ejemplo, nire mutilari kotxe gazku guztiak, baina egazkinak... Odia. Ez da igore. Ez. Beak ez badau manejaiten esaten dau, ez? Ez, eta baldaka manejatzeko karneta, oze? Bai, bea be pilotua da, baina egazkinana ez? Egazkinana ez. Vale. Egazkinana ez da gure guztipez. Terrena be justu. Baina, bueno, motorzaliak baseate, ez da? Ze motorra dakazue? Karreterakoa. Nik, kaminoko motor badakot, eta mendiko motorra beukidot, baina, bueno, nik kontxe bekendu dut, baina nahiak badako mendiko motorra. Mendiko motorra? Bai, baina... Endurua, krosekua edo... Endurua, Bai, baina ez dut asko balten oine. Ez dako denpura askorik bez, eta hortxe hau. Denboa biharri izatea ere bai, ez da? Daneako denpuria. Hoi da. Daneako ezin. Bueno, bain, platera eratzen jungo geha, eta behitu, hemen, xorro hontan jarriko deu, txukun, behitu, bat platera eratuko deu, eta hemen jarriko jazu, pixkat tartarrana, bale? Eta bestia jarriko zu, pixkat onena. Gero hau gehien bat etako barruan sartzeko da. Baina, bueno, erabiliko deure bai, hor jartzeko, gero nahi duena lagungarri bezala jartzeko. Eta txipsagoek, inberritut, hemendik atea txipsagoek, ni uste ja, behitu, gogortu diala, horrela ateako ditugu, bale, bat, eta hiru. Beste tandatxo bat ingo deu, bale, aida itxura hartzen dana, ez da? Bai. Eta inbierdia zuena da, behitu, takok,
betetzen jun, bale? Beitu, tako bat, jarriko deu, holaxe, jarriko jo, olagarrua kusketetan, horrela, bale, eta jarri bertan, pixkat horrena, pixkat honena, tipula jarri berdi hori bai beste pixkat, bueno, eta dagoeneko zenba lasterketa zoazteia? Ba, kontaiteko ez dakit, baina ja 10-15 gora bai. Bai. Bai, Bai. Vale, eta noiz bukatukoan ez dakar zuen, no? Guantxe hasidan zerbait da, ez da? Ba, espero tontxe hasidan gauza bat izatea eta urte askoan jarraitzia. Eta urte askoan jarraitu alizatea. Eta noiz lagako jozu alagai relebu volante usten? Bueno, Hori kostatuko zaizu guzti, Bai, nire kotxe presiatua. Ez, baina aiauko da. Bai, konfiantzia puntu hori badakuta ikasiko dauta. Bueno, orduan zure esku dago, konfiantza eman behar diozu, Konfiantzia mumitxat. Ez da erreza izate, baino, vale, tipula pixkat, bueno, batekin jarriko dugu horrelaxe? Holan. Venga, ingo deuna da, hemen txe, hau esekola margotu, esan deun bezala. Bueno, guantxe jarraituko dugu, gainontzekoak egiten, gaur egun bertan dakau, hemen ibiar deuna da bai gatza bota, horrelaxe, guantxe mateo hemen el punto de salida, no, esatean bezala, dana pres, mekaniko lana jaso, kotxi arrankau eta aurrea. Bueno, hemen txingo deuna da patata jarri, eta bueno, gaurko platera, hauxe da, patata txil batzuk, eta ehundoko takua olagarruna. Bueno, lagunak, eta bueno, bigote, mil eskerremin izateatik, eta saka asko, baino kontu zibili, bale? Eskerrik asko, zuberi. Bueno, bigote, agur lagunak, gero arte.